Ya, agárrate.
Gaza. El mensaje de vuestra familia, de nuestras familias, de la gente de Palestina que está así, hasta ahora sufriendo de un genocidio televisado, grabado, que lo ve todo el mundo, que vemos la acción de la gente de Euskal Herria que nos llega hasta el corazón, vuestras manifestaciones, vuestras palabras, todo lo que hace Euskal Herria que llega hasta Palestina y hasta el corazón de Palestina. واليوم احنا حابين نستغل هذا اليوم العظيم بالنسبة لأهل باص وبالنسبة لكل أحرار العالم لنوصل تحية من فلسطين ومن قلب غزة لكل أحرار العالم وخصوصا لشعب الباسط العظيم. كل التحية وكل الاحترام وكل الحب لإلكم لتضامنكم معنا ووقفتكم معنا بنحبكم كثير من غزة. Y hoy estamos aquí para agradecer al pueblo vasco, a todos los libres de este mundo, en Euskal Herria, desde Gaza. Agradecemos a todo lo que hacéis por nosotros y por vosotros también. A todos las voces libres en este mundo les pedimos todo vuestro apoyo que nos llega hasta Palestina y hasta los escombros de Palestina. Y por lo último, que somos nuevos aquí y hemos llegado hace nada y nos ha llegado vuestro cariño hasta el fondo y os esperamos en nuestros conciertos, en nuestras acciones de Solvan, que nos podéis seguir en nuestras noticias o en nuestros conciertos y esperemos a veros en el futuro, en todos los pueblos, ciudades de Euskal Herria. Podéis seguirnos en página Sol Pan Gaza por Instagram, podéis vernos ahí y tenemos aquí un barcode para que podáis grabarlo y seguirnos ahí. Os agradecemos todo lo que hacéis por nosotros. Miles gracias. Posible baduzu parkean utzi zutorrondo. Parkean. Hor dago parkean. Hori da, komentua. Hor utziko dut dudanez. Hori ganekin izeko. Hori ezker.
Eskerrik asko gaur Bilboko kaleetan bildutako guztioi. Eskerrik asko era batera edo bestera mobilizazio honi babesa eman eta atxikimendua erakutsi diozuen guztioi. Eskerrik asko herri libre bat eraikitzeko helburuarekin bat egiten duzuen guztioi. Mila esker herri libre bat izatea lortzeko egunero lanean ari zareten guztioi. Arlo ezberdinetan eta hamaika modutan. Mila esker guztioi. Gaur pauso handi bat eman dugu herri libre bat izatera iristeko bidea. Beste pauso bat. Euskal Herriko 7 lurraldeetatik etorrita, milaka lagun elkartu gara Bilboko kaleetan. Herri bizi bat irudikatu dugu. Herri bat martxan. Azken eta burujabe bizi nahi duen herri bat. Aurrera egin nahi duen herri bat. Ez izan zalantzarik. Gaur oso bultzada garrantzitsua eman diogu burujabetzaren aldeko borrokari. Izan ere, gaur piztutako kemenari esker, gaur sentitutako indar baikorrari esker, eta gaur adierazitako herri borondateari esker, errezago izango baita pauso sendo gehiago ematea burujabetzaren bidea. Helmuga argi daukagu. Herri libre bat izatea. Bere etorkizuna erabakitzen duen herri burujabe bat izatea. Eta bidean gaude, bidean aurrera egiten ari gara. Baliatu dezagun garai politiko hau herri gisa suspertzeko, pizteko, bizkortzeko eta burujabetzaren eskaileran gora eginez solairu berri bat iristeko. Euskal Herriko lurralde guztietan daukagu gora egiteko aukera. Euskal Herriko lurralde guztietan erabakitzeko ahalmena handitu eta erabakitzeko eremuak irabazteko aukera daukagu. Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan, Nafarroa garaian eta Ipar Euskal Herrian, baita Euskal Herri osoan ere. Herri aitortzaren garaia da. Euskal selekzioen garaia da. Euskara, Euskal lurralde guztietan ofiziala izateko garaia. Baita Europan ere. Herri gisa errespetatuak izateko garaia da. Es tiempo del reconocimiento nacional. Es tiempo de las elecciones vascas. Es tiempo de que el euskera sea oficial en todos los territorios vascos y también en Europa. Es tiempo de ser respetados como pueblo.
Zein ederro den, zue guztiok hemen ikusten. Zein ederra den, gaurkoan ere egiten ari garena. Bultza dezagun, gora egin dezagun. Orainda momentua, aurrera egiteko beharra dugu, eguneroko bizimodua hobetzeko, erronka globalei aurre egiteko, bazterkeriari, zapalkuntzarik eta injustiziarik gabeko gizarte bat eraikitzeko, feminismoaren bidez gizartea eraldatzeko, euskarari eta euskal kulturari etorkizun oparoa bermatzeko, oraintxe da garaia eta aurrera egin dezagun. Hori guztia lortzeko, burujabetza handiagoaren beharra dugu. Are gehiago, nazioarteko egoera korapilatsu honetan, non haize atzerakoiek gogor jotzen duten demokrazia, eskubide zibil, politiko eta sozialak, eta egiari eraso eginez, eta non nazioarteko komunitatea ez den kai Europan bertan, inbazio batek eragindako gerra bat amaitzeko, ez da Gazaren kontrako genozidioa geldiarazteko ere. Joan dadila Euskal Herritik elkartasunezko bezarkada handi bat suntsituta eta bere lurraldetik egotzia izaten ari den herri palestinarrarentzat, baita ere etorkizunaren jabe izan nahi duten munduko herri zapaldu guztientzat. Garai korapilatsu hauetan, subiranotasunaren auzia eztabaida politikoaren erdigunean dago mundu osoan. Beraz, gure herriak erabakimena eta ahots propioa izateko beharra du. Euskal Herria herri gisa kokatu behar dugu nazioartean. En estos tiempos complicados y conflictivos, la cuestión de la soberanía está en el centro del debate político en todo el mundo. Por tanto, nuestro pueblo necesita tener voz propia y poder de decisión. Tenemos que posicionar Euskal Herria como pueblo en el concierto internacional. Askotarako dugu burujabetza handiagoaren beharra. Gaur egungo larrialdi linguistiko eta kulturalari aurre egiteko. Ezinbestekoa da euskara eta kultura propioak indartu, biziberritu eta babestea. Horretarako baina, funtsezkoa da euskaldunen hizkuntz eskubideen aitortza euskal lurralde guztietan eta subiranotasun maila handiagoa izatea. Herritarren bizi baldintzak duintzeko ere burujabetza handiagoa behar dugu. Baita sektore publikoko lan baldintzak hobetzeko gaitasuna izateko edo kanpoko menpekotasunik gabeko politika fiskal eta ekonomikoak garatzeko edo eta bizitzaren eskubidea bermatzeko edo indarkeria matxistari bitarteko berriekin aurre egiteko edo soldata arrakala konpontzeko. Egungo estatus politiko-juridikoak berritzeko garaia da. Euskal lurralde guztietan. Baliatu dezagun aukera hau arazoei aurre egin eta erronkei erantzuteko gaitasuna irabazteko, ahalik eta arlo gehienetan. Horretarako nahi dugu burujabetza. Euskal Herrian bizi diren
guztien bizi baldintzak hobetzeko. Baita erabakitzeko eskubidea gutxiesten dutenenak ere. Es tiempo de renovar los actuales estatus jurídico-políticos en todos los territorios vascos. Aprovechemos esta oportunidad para conseguir en todos los ámbitos que sea posible mayor capacidad para hacer frente a los problemas y responder adecuadamente a los grandes retos. Para eso queremos la soberanía, para mejorar las condiciones de vida de todas las personas que viven en Euskal Herria, también las de quienes menosprecian el derecho a decidir. Jonek aipatzen ban, esperantza izan behar dugu. Da esperantzaren militanteak izan behar gara. Esperantzarik ez badugu, zer nolako esperantza luzatuko diegu Palestinari eta Saharari. Eskerrik asko Jon, gogoratzearren, esperantzaren militanteak izan behar garela, itxaropenaren militanteak izan behar gara, herri libre eta burujabe izan nahi duena, zai daukagulako, hori da landu behar duguna, horretan behar dugu guztiok elkarrekin. Momentu historikoa bizi dugu, nahi duguna izan, eta nahi dugun herria eraikitzeko atakan gaude. Hitzak erabaki bilatzeko eta bilakatzeko unea da. Hitzetatik, Euskal Herritarren gehiengoa ordezkatzen duten akordioetara eta erabakietara pasatzeko unea da. Erabakitzeko argunean aurrera egiteko balio duten erabakiak behar ditugu. Euskal Herri autonomia erkidegoan, Nafarroa garaian, eta Ipar Euskal Herrian. Baita Euskal Herri osoan ere. Lankidetzan sakondu eta boteregune berri bat sortu dezagun eta azken batean gisa aurrera egin dezagun. Vivimos un momento histórico. Estamos a las puertas de ese lo que queremos vivir. Es momento de convertir las palabras en soluciones. Es momento de pasar de las palabras a los acuerdos, decisiones que representen a la mayoría de la ciudadanía. Necesitamos decisiones que nos permitan avanzar en nuestra capacidad de decisión. No la del País Vasco, la Alta Navarra y el Imparable. También en toda Euskal Herria, en su conjunto, para que nos concienciemos en la cooperación avancemos como pueblo. Esta vida, akordio eta erabakiak plaza eta behar dira. Orain, gerorako utzi gabe. Denok daukagu ardura. Denok, erakunde, eragile eta baita herritarrok ere. Ekin diezaiogun zeregin honi, beldurrik gabe. Ekin diezaiogun zeregin honi, beldurrik gabe. Aurrera egiteko garaia da. Ekin diezaiogun gainera, itxaropenez, ambizioz eta elkarrekin. Illa karagun daude gaur hemen, zirrara garria da benetan. Horrean markotan kokatu dugu, seguru. Baina arrazoiak badauzka. Milak arrazoiak dauzka. Milak lagun daude bultzatzeko. Eta milak lagun daude prest parte hartzeko. Milak herritar prest daude burujabetzaren haizea nota hausmotzeko. Eta gure herriaren ondial zatikatua Eizea gara, eta justura gara. Gerri dio,
aizea gara eta postuna gara. Gu guztiok, hemen gauden guztiok, aizea gara eta postuna gara. Sinestu dezagun eta esperantzaren militanteak izan gaitezen. Imaginatu libre. Imaginatu libre. Eta gure herria libre. Imaginatu dezagun. Segi dezagun Euskal Herri libre eta buru jabe hori eraikitzen. Nola bizi nahi dugu? Libre! Nola bizi nahi dugu? Libre! Nola bizi nahi dugu? Libre! Beraz, jarraitu dezagun lanean, guztio, elkarrekin, herri libre eta buru jabe bat izan nahi duen hori zain daukagu. Beraz, aurrera, itxaropenean sinestuta, esperantzan sinestuta, gure ezagun aurrera, imaginatu, libre! Imaginatu herri hau, libre! Eskerrik asko guztioi, eskerrik asko honetan, lan eta lan, herrietan, aldeetan, zema lagun dago, lan honetan, eta eskerrik asko gurekin, bat egin duzuen guztioi, eskerrik